Eta bigarren bikotea Amaia eta Mikel Iturriotzek osatutakoa. Hoxe duzu gaia. Mikel eta Amaia senideak zareten. Etxean afaltzen ari zareten. Gurasoek oraintxe ustu dute laugarren ardo botila. Hoxe duzu gaia, zortziko nagusian bina bertso kantatzeko Mikel hasita. Mikel eta Amaia senideak dira. Etxean afaltzen ari dira. Gurasoek oraintxe ustu dute laugarren ardo botila. Zortziko nagusian bina bertso Mikel hasita. Gure amatxo ez dugu baez, Amaia neska isila, eta jadanik eman dizkio, basoari tragopila, gure aitak ere lagundu dio, ustuz laugarren botila, Isu kaldera noa Amaia, Aquarius baten bila. Isu kaldera noa Amaia, Aquarius baten bila. Gauzon Amaia etorri gera, laudoka afari batera, eta sagardoik probatu gabe, azkenean gera, etzait gustatu gure guraso, eduki duten jarrera, utzi ditzagun hemen tagoazen, Buena Fuente ikustera. Utzi ditzagun hemen tagoazen, Buena Fuente ikustera. Buena Fuente